Haupa, atzalde hon danoi. Igande atzaldeko zuzeneko honekin. Eta, ideia da hori barkatu. Hori and the Wisp, hori and the Will of the Wisp jolasa pasatzea. Aurrekoan ikusi nun zen, Xbox Game Passa daukat hartuta eta hortze hola, beraz, esan nun joa. Jolastu erra dao, ze gaina Euskaldun batek egina da jolasa. Euskaldun batek bakarrik ez, baizik eta tartean Euskaldun bat egon da, Ander, Donostiara. Abizena, enez gogoratzen, barkatu ontsa izango dizutet. Akatuko nago Anderra baino jo, izen da bizenantzat izugarri pertsona txarra naiz, beraz. Blogean naiz behitatzen, gamerauntze.eu zen blogean daukazute Ander Goenaga da, Ander Goenaga iriondo, arei daukazute elkarrizketa bat egin da, jolasonen eta inguruan, eta guztiz gomendatzen dut irakurtzea, Landerrun zuetak egindako elkarrizketa da, eta Anderrek jolasonetan parte hartu zuen, garapenean, eta probatzeko aukera izango dugu, ea zemuzkoan. Piskat, aitortu harraukat piskat ibilina izela, ez asko. Ibilina izena izan da, betxoin, mikroi volumenak etxeko jotze, ustet oso altu da, hola. Ibilina izena izan da, sarrera bakarrik egiten, tutoriala izan horretzatekena bezala. Hondik uste mikroa oso altu da, hola. Eta, ekingo jau, jolasea basatuko naiz. Nahi gabe eman diot ejekutatzeko hori irien parte ez, Flight Simulatorrei. Hori orain bai. Ez, ura Augustok 18 arte zaion barko dugu. Arte horian... ja izatik uste. Pixka tardatu nindu, ez da izatik. Xbox Games Studios. Hori den bigarren jolasa da. Lehengo ez daukat jolastuta. Da, ekito zona dela, baina... ez dit izan aukerarik jolasteko, ez da... Zeatik... ez dit euki demorarik. Ez zait... etorri... demora izan dut, baina ez zait... etorri. Hori and the Will of the Wisps... itzulpena izan horretzateke hori eta... Wisp... distiren horrelako zerbait. Ez dakit euskera nola itzuli Wisps. Wisp horien destinua. Eta jolas hasiko dugu. Normalean jolastuko dugu, ez nahi zaian eliko eta errazean ez. Errazean ez nahi zibiliko, oso errezegia dalako. Ez nahi zibili, baina imaginatzea eta erraza honena normalan jolastea da. Eta ikuste zute ez, jolaz oso polita da, oso ondo dago diseinu grafikoa oso ondo dauka. Pausatu indet, segundu batean, ikustean nahi ea, ondo ikuste alden. Irudia. Ondo ikusten da. Hala, aurrera. Nido de golondrinas. Gu hori gea. Izakitxo hau, txuria. Eta jolasa, nola zango nuke plataforma estilora da, baina pixkat nirakidan ez nola zango nuke Metroidvania bezala daukala pixat, ez? Habilitate batzuk hartzen dituzu eta toki batzutara julezketzu habilitate batzuk lortzen dituzu. Nibelera bizi berri bat iritsi zen. Ontzau. Ku izena.
Zango izut, hau egin da daukat, ze partetan geratu nintzen. Simplemente probatu nuen, probatu dut gauzak ondo da ez dela. Rendimentuz eta grabatzeko, emititzeko ondo da. Fijatzen mazarete, ontzakin fijatu kurekin, ego baten lumak ondo dauzka, baina bestean ez dauka. Uztet eskerrekoa, eskuineko egoa da, ez dauka oso ondo. Uztet eskuinekoa dala. Bere eskuineko, oin eskerren ikuste du, baina bere eskuineko egoa. Fijatu, askoz luma gutxiago dauzka, ahulduta bezala dauka. Ikusten da ondo. Zerua deia intziola. Ikusten da, ez udaberria iritsi da eta hegazti batzuk aldeiten aizinan, eta zen migratzera. Ez ego hori dauka. Ikuste ditu beste gaztiak alde egiten da berak ezin duela. Botoiet zakatu bertzen eta flipaten zen. Bale, erantzuna aintzinean zegoen. Jani flipatzen egiten zeatik ez du. El regalo final de una madre. Joder. Zeatik egiten. Kutxa hontan. Pluma de kuro. Gara, igual lehenengo jolasean agertzen da, kuix ez dakitena. Momentuz planeatzeko zeaman digu. Habilitatea.
lotuta jarri. Ea egiteko gai denok. Ematen du lortu dula. Banekien, Azken fina jolasaren sarrera bezalakoa da. Leheno ikusi zituana hegaztiak. Kaitza. Hori kartu duna. Hori gire galdu. Ekaitzak bananduta. Gure historia hasi zen. Eta hemen txutzin. Beraz, amendik aurrea. Ez dakit, zer da. Hain mandua itzali zait. Pilak. Pila gastatu zaizkit. Bale, segundo bat. Justu zuzeneko egin beharretaz pilak guantxe gastatu zaizkit. Bale, beste pila batzuk hartuko ditut. Segundo batean. Vale, listo, pila jarrita. Jo, kasualia da, justu jolasa hasi. Eta orduntxe. Ostras, zerbait entzun da hortik, fondotik. Vale, orduan gaude. Q. Ontza alde batetik dago. Gu bestaldetik.
Eta luma hori galduen dugu baita ere, auskal non dagoen. Eta bera, ja menua dago, ez? Y, X eta B, Xboxeko mandoak inagielako. Vale, hor zerbait dago. Hartzeko. Vale, amendi. Ez que ez dakit ezkerrea oskure joan bergean. Beiratugot eskuiti joan bergean. Orbe de vida. Bizitzaren orbea aurkitu zu. Vale, horiren bizitza berreskuratzeko. Hemen zerbait dago azpian. Guarda luz espiritual pequeña. Vale. Hostia. Bale, hau orain ikusten ezin degula apurtu hau zeurazki gero sartu izango bera hor habilitaten batekin. Horregatik esan dizuet, Metroidvania estiloa dela. Hasiera batean ezin dituzun pasatuta tokitatik gero pasatzea habilitatea lortuta. Vale? Dirua bezala izango da hori. Hemen zer. Hemen ez dago zer. Aha, hemen bera izango. Ah, bale. No, ez dut ikusi. Ah, bale, antortxakin lehenoko toki ura zeurazki izango. Itxoin atzera ingoet segundu baten. Ez oindik ezin geha hilo. Vale, arrun jarraitu erratu. Horremendik zer dago. Vale, zuak aparteke momentuan mina egiten diola. Segunduko min bat lahatzen. Oda, erredura lahatzen. Ezin dago. Ez lehen horrelako da zegoen. Aio. Tok. Tangelo, Mujik. Toran. Atan. Nugsam. Onog mira. Yo tonna nuj. Narakutin. Jinshelo tush at oh. Ikes. Isoke na nuj. Ah, mira. Vale. Misioarena. Ah, bale, minimapa hemen daukagu. Vale, giltza bat dago, baina bi behar direla zen dute ate hau izango da irekitzeko. Horiek ez dira erratzen. Ui.
Come on. Epa. Hemen sendatuko gara. Eta zer dago? Lehenengo minibosa. Vale, osasuna hiru bolita bidea ja. Eskubian beha dago. Bueno, eskubian beha. Erdian eskubita dago. Ez dago osasuna asko. Jokatu behar de beak atakia egiten du momentuarekin. Malakatu. Eta atea guldek izan. Antortxa itzali zaigu. Ezin gara horre pasau, ez? Bale. Hemen. Hor da giltza. Bueno, giltza edo harria. Bai, harrizko giltza. Tokei erakutsi behar diogu. Joder. Toka mendik zen, eskunde. Donna Nush, onak mira. Bale, bestia beak emango jo. One, onok. Ani nugsam. Bale, misio onda. Atea annuncio, no? Claro, lehen ez dut. Ostra, ondoan. Hor piztia gara saldu ondoan. Osasuna gara eskuratuta. Hemen digoen digazien jun. Zerbait ezate idiozein darko deula.
Ezkerrera etorri beharko deuz eurazki. Zua lortu eta ezkerrera. Zezin dioti ezei. Ego ezin detakatu, zua arrezko bizitzak, da. Zuakin ia ez dio bezarrak entzat. Zamendik ez dut ikusten. Ez, gualtxatzen dut. Ez dut antzematen, ezin dut pasa. Haba, ikusteten ideia da bere azpiti pasatzea, baina. Bera bizitza ez diot ez zer jesten. Bere aspiraz nahizun da. Zer hor ikusi da aspirajonezko instantaneamente akatzen dago. Vale, hain naiz gesten. Barra pentsatzen nun. Barran zati beltza ez nion ikusten. Vale. Ez da itzati genitzen kriston pelikula montatzen da errezazan. Azpiti pasatzen da zaiatzen genitzen da. Azkenean etzan. Ez hon hori inberri. Karo, goiko barran nun ikusten gesten. Irutu zitzaidean ez zala gesten, da orduan flipatzen egin nintzen. Da, gero zuak inerretzeko dago.
Aure bai. Bale, ber zenbat giltzaz. Bi izkatzitu. Bueno, bi hueko dauzka, beraz, pentsatzen bi izkatuko ditu. Lehenengo habilitatea, igual iraziko dugu. Itxura guzti hauka. O salto bikoitza o dasha izango da. Zerbaitek izatik. Normalean. Filo espiritual. Ba ez? Erasotzekoa. X, erasotzeko. Oh, vale, puskatu aldi hauek. Baina ez ezkerrera... baina ezin joa jun. Hor gora ezin joa igo, beraz, eskuitik etorri behar. Bale, ja antortxan menpez nao, udetatik pasatu laizket. Jode, eta askoz azkarra bat akatzen du. Horkare honek azkarra bat zen. Imana fragmento espiritual. Gaina ekipatu iten dira. Baina hiru gauza objektu ekipatu itzazketzu. Vale. Justiz Metroidvania bada. Jolasa. Habilitate haude. Jolasa. Objetu haude. Itemak daude. Guardiana bisitatzeko. Vale, araño jumergea. Amendik etorri da, lehena. Bixat esploratzea nahet eta.
Ai, ama. Ze hemen inguruan behar dugu. Hemendik horra ezin da pasa. Pertsoen. Ez nahi osasunan hartu ze guztiz betetana da. Vale, trampa aktibatu Listo. Baino. Beste habilitatean mango iguamen dasha edo izango da. Orgoikoa hartzeko, beira, Edo salto bikoitza, oen bai. Doble salto, bez? Zetik ez dite. Pegajoso sol. Te pegas a las paredes. A ver. Activatu. Ah, vale, oain saltokaz gede biliber. Lasta ibili lezket. Vale, hau ondo dago. Mendik artetzeko ere salto bikoitza da. Salto bikoitzak iristen itza, baina bai hartuko, Vale, amendik. Hala, baina beste ritmo bat hartzen du jolazak. Oso ondo da, Asko aizu gustatzen. Amendik eta horren naiz. Zagit. Txon. Ah, bale, mapa hemen. Ez da iti horti ditorren ezen. Hor palanka dago. Ah, bale. Baina harria jetxi du. Zerbaitetarako berko nuke. Ega parean tokatu da.
uste behar dala, harria. Hemendik agian. Bai. Vale, espía monstruo. Vale. Pieza bat lortu deu. Hemen ate anuntzion, hemen inguruan zanda. Hemen. Hemen dihun berko da igual. Salto bioko itzakin bai ondo. Erraziotzen gehala. A ver... Ahí va, hau zer da? Teleporta izala izan. Eta partida gordat. Agian izalezke gero... Bueno, zendatzez da aparte baitare teleporta. Toki batetik bestera juteko. Neiko iko izaten data jolaz mota hauetan. Ui. Hau ez du lertzez. Zer di. Hala, hemendik etorri naiz. Bale, zuaitz hau zegoen. Eta hori guztia pasatut, bale? Ez dakitena, ate horretarako beste pieza nun daun. Bat falta zait. Bale, igual aurrera hartzen da. Hemen. Bale, bentxe zeon. Eta zeurazki... Zebai, bestela gora ezin gehiago, beraz. Bai ala bai hemendik pasar. Vale. Ezin detikutu kolore honetako. Guain ezin. Igual horrela. Azkarra noin berdet ezkerrerako salto. Beira, lortu du. Hemen di. Gorak atakatu bezke. Vale. Atakat, erasotzeko matemaia bat eta gora markatzen maet, gora egiten du. Eta bale, hemen leheno ikusitugunak, jetxera. Bale, hortaz, hau investigatu beharra dago, baina momentuz jungo gea.
Uneko gehi indaziena agua tintan. Jolasa irakurriet 8-10 orduko luzapena aukala. Ni segurazki gehiago tardatuko, ze gauza asko esploratzea eta gustatzea. Fragmento, se me olvida. Uno más para aumentar tu vida máxima. Vale. Baiek lortu behar dira, ze iruti laura pasatzea diferentzia handia izan. Ai, joder, amendik torren ez. Kontrolazia oso ondo sentitzen da jolasa hori. Zaila da azaltzea zer dan teknikoki, baina jolas gutxi lortzen duten gauza da, ondo sentitzea. Eta uste gainera Anderren nola esan nuke, Ander dedikatzen dena Moon Studio zen barruan uste justu horretara dala gameplaya, nola sentitzen dezun jolasa. Vale. Vale, otzoan aurka borroka inun tokian kolmillo eskatuit. Eso. Iritsi naiz. Bai. Ona. Vale, mokidentzat. Toin itzulin behar. Eta bandal sonora ere oso nauka. Arbanekin jolas oso sonora zala, baina jolastean antzematen da zeati daukan fama. Lehenengo hori 9,5ko nota dauka. Eta honek 9,5koak dauka eta ulertzen dut zeati dauka. Zenbaten dira. Vale. Horrezkarrean zeberri jatzen diret. Hauxe izan. Vale. Hortaz, ona. Mugikorra irutu zait. Vale, zaraz. Apurtu izan bai. Perfecto. Vale. Fijatu, zipintzen duen. Aumentan daño infligido y recibido 1,5. Hau da, jasotzen dezun mina handiagoa da, baino egiten dezuna handiagoa da. Nahi etzait ditzen erretarreanik.
Eta hemen beste habilitatea emango dute. Dasha, izango da? Regenerar. Bale, energia gastatu bizitza rekuperatzeko. Ez, hagona. Eta berreskuratu horrela. Energia laukitxo urdina dira. Mapa, vale. Bale, hemen bera apurtzekoa dago. Eta hemen zer dago? Ustari. Zer den ikur hori? Baina momentuz ezin dugu apurtu, Eta hemen gauza badaude. Segundu baten hau esploratzen terko nezki. Gora jun bergia, baina... Ez da itena, behan lagaet toki bat esploratu gabe eta... Zerbait dago. Txoina. Dark Soulsen ibilian guztia, bazpare, toki sekreturaztea sartzen danean, toki sekretuan ere joiten du paretari. Ea biharren toki sekretua bali dago. Por cierto, gabon hauetan ibili nintzen mugikorrerako, baki mugikorrerako jolazala, bueno, mugikorrerako dagoela, baina, Castlevania Symphony of the Night mugikorrerako, mandoak inibili daizketzu, Xboxeko mandoa baimako Bluetoothetik konektatu eta ibili daizketzu, eta indezin ibili gabe neon eta ase jokoa. Exageratu bat zan, jolaz. Zozeati da, ez? Symphony of the Night. Hala, genero bat kasi definituzun jolaz bat. Mineral Gorlek, bale, bideozkat. Tanques de luma, madrigueras de medianoche, vale. Gorra da, Joder. Bale, hemendik gero hau etorri berko da. Lehenengo zienaga hau ingo du. Guztiz gomendagarria da. Ez da oso gareztia mugikorrean Castlevania Symphony of the Night eta jolaz klasiko bat izate jolazten. Grafikoki nahiko ondo da hor, zerremasterizatutako bertzioa da. Baina, rejugabilitate hauka ze lehenengo partia jokatzen duzu zeakin. Zango. Alucardekin jolaztezu, eta gero ustete Mariakin edo Richard Belmontekin jolaztu zakezula. Bale, a ber, nola berreskuratzen dugu. Vale. Ezin deta portu hori. Hor goian zerbait dago.
Hala, hemen lehenengo antortxa hartu den tokia da. Osasuna berreskuratu. Lupo. Nanush. Leheno hemen egon geha esaten nun ba, ez? Hane. Jin cielo. Inajuko. Vale. Ajnak. Total, diruan neko hau. Vale. Hemen boss bada. Ja, ikusten dut. Hor boss bada, hola. Eta hemen posible egotea. Uma pera. Agi. Oyet. Vale. Bueno, ezkerra joan behar dira. Behiratu. Ez hori ez da kurtzen. Hor zerbait da, Ezin geha. Hori uste bakitela. Ikusita haukat lehengo hori den gameplay ikusketa bat eta zertarako dan gero hori. Hemen lotu iten geha. Goroldi urdina da eta... Resistentzia... Hau oso ona da. Kaltea gesten digu, jasotakoa. Uneko 10 gutxiago. Mapa jartzen dut. Txaina. Hemen behetik. Akatu ingonez, baina ikustenet. Oraindik ezin dugu pasa. Ezin dugu pasa, ezin gara pasa. Hasieran hau entzuliko naiz. Normalean askotan hasieran zeraten dira. Gauzak hasieran ezin izan dituzun agartu, mapan agertu zeanean, baina gero habilitate batzukin hartu ditzazketzunak. Berde hori izta zea? Lehenokoa bizitza lortu etena? Esan ditena beste bat hartzen banu bizitza ondituko zila. Hostia. Vale, ezin da sorti buelta osoen gorra hor. Lau bizitza euskat. Perfecto. Oso ondo etorreko zait hori bosa baldin bada. Vale. Hau esploratu ezak...
Ah, estanques de luma, dijo ahora. Ah, amigo, vale. Bale, hor azpiti jutea eskatzen du. Hartzeko. Baina momentuz ezin dut. Ze udetan zeituan akatzen naiz da. Zeurazki gero engo habilitate bat edo hartzezuna uretan ibiltzean osasuna gutxi etzaizula ia jesten edo horrelako zerbait. Amatik leheno naiz etorri. Bale, hemen bosa hon lehizke. Bueno, azteko bintzat. NPC bat ematen du. Ahipta. Vamos olite. Kitjatzalema. Hori boss bat ala ematen du bintzat. Wak yikala. Nalango. Ako. Hala. Pota. Asa. Oh, dear, wow, ipam watsa. Karite ba? Itu patsiaka. Bai. Bale, hau habilitatea dira. Un orbe espiritual que ataca por ti. Boomerang bezala. Denboran bitarteko kalteare ez da txarra, Baina hauke interesgarria dira. Apurtzeko punt. Usa energia. Hau igual, erosiko. Oh, dear, wow, watsa. Ayado sama. Well, yetatala no. Arasa. Kuaren palawa. Bale, hain prezioak join ditu. Bastaz, hau jargot bel. Bale, atake potentea da. Komboa dauka, Bat, bi, hiru. Bale, hiruko komboa da. Eta hau zer da? Hemen jesteko. Vale. Çaya. Azpere behiratzen nahi nintzen hori aportu ziteken abaz.
Urdinaria salto ditu. Ai, joder. Jejeje. Va a llegar todo de rabia. Vale, hemen goitik. Toma, suizidatzen. Buit. Buita izango da... Hoiz ezaten, gure laguna. Ku, izan laguna. Ez baina hogizki. Kuoloka hemen egon ba? Kuolokitzen hemen? Ulenish, Dian. Onok mihira. Ajisa mihira? Mi ajisa. Ono mim, jinshelo tushatan. Narakutin. Izoke nanush. Izauji. Jinshelo tushatan. Ajisa. Vale, podredumbre izango da, pentsatzen gaiztoak eta likido rosa hori azaltzen dana kalte egiten dira. Ono mim, emagan. Unash. Jinshelo tushatan. Naraku. Izoke nanush. Izauji. Jinshelo tushatan. Vale, ban likidoa jesetela, toki askota sartuak izango naiz ematen. Aldeno adez, hemen ezin ditzan. Hor gora dago, baina ez dakit nola. Mendik agian. Mosquito.
Pentsatzen gorbe hori hartu izango, no? Vale, haura ezin da hartu. Momentu zoi ez eurazki izango ditut. Bueno, hartzekoa bali maia, Baina hemen haura ez. Ai. Oh. Hemen bera. Hemen habilitatea emango igu ez zeurazki hor goiko hartzen. Dasha izala izke? Arko espil... arkoa. Arzendatzeko hain beste erabiltzen. Beraz, hau horrela jartzen dut eta hau... Itxoin. Amigo. Ahí va. Vale, pixatontza. Vale. Vale, orduan joan lehizkegu gora. Amigo. Ahí. No, ondo dago. Vale, airean zaudela zaiten du. Airean zaudela egiten du ralentizatu egiten da denbora. Ematen duzta hola, más o menos apuntatzen badezu. Berak egiten behar dula, ez daukezula perfektoki puntatu behar. Jode. Hor, tetxua jotzen dut eta... Jode. Moskito hauen nazke atematia da. Bizi errealean moskitoen nazke matemaia da. Zeten hau lartzen da, kamara zeatik batzutan. Zeaiten da. Gora enfokatzen duen da beste batzutan ez. Joder. Baina, irikita behar dut. Gema iriz... vale, bi begiak.
Bale, bi begiak hartuta. Beherago zan? Bai, uste beherago zan. Ez. Ez ketzan amendi. Vale, amendi da. Joder. Vale. Vale, con verde una azul. Órale. Per cierto, mapan zona hau ez dugu esploratu, Ba, gero jongo ya. Twile. Energia. Ez eskatzen dit? Dirua. Una célula de vida. Baina hau ez... ekipablea di hauek. Bale, hori kritikoa handitzeko. Bale, hau. Eta hau da... Hobekuntza, bale, euneko 10 daukaua badibidez, eta euneko 20 igo dezake. Iman... Hori izan mejeratzen, euneko 20 nik ondo dago. 200 gainera. Ok. Trampas de todo. Bale, hemen zerbaitik ezatik likidotan igegin izateko habilitatea albertuko deula zebeira. Hemen begi bajo hor dugu, hemen behan da ona. Eta likidotik junda da. Eta horrek irekiko du ate hau. Horra, segurazki habilitate hori lortu. Misio sekundario bat, gero egingo duguna.
Uda jetxiko dugu. Bai, ura jesten. Hortik zen, baina... Normalmente serve da. Harriera egingo da. Hale, harri hori nunbaitera eman behar da. Itxura guztia dute. Amen. Pixua jarri behar da. Vale. Horra nola ematen dut. Hau kendu... Vale. Zerta guanen. Katazta. Pentsatzen nuen ekarrengo zala etzala euko aldapakin batera. Jarri behar naiz. Bale, horre ematen diotenean bestea luzatu erde bestera eroitzeko. Bale. Bale, baina ikusi. Gauza da... Ezin dut bota. Eta ningon berreskuratzet magia. Akatzen utziko naiz. Eta zeiteko. Zer magiakin nago. Guztiz. Ontxe eroikoa. Bale, harri hori puzkatu zaitu. Bale. Horienekin. Bale, zeiten da. Berri sortzen da. Ez dela harraro ite zitzeiten. Mana gastatzen bat zenun. Mana energia. Ezin puzlea
zein arte. Ezin puzzlea garatu izatea, arrare baita zitzait. Bale, ordu noin. Horrela. Eta listo. Vale, arriba hemen. Mosquito egin ja. Ibili naiz, hemendik ura jetxingo, gehiago oraindik. Eta hemendik, ez dut ulertzen zer lortu dudan hemen. Agian ura jetxi behar da beste tokin batzutarako. Eta horregatik hemen nahi naiz. Zentzu hori hartzen dute, bestela, ezki ez dugu hor ezer lortu bestela. Bale, lehen uste damen azpira ezin dugu jetxe. Eta horreatik izango zen. Ezkerreko hain degula.
Ona ezin ginen jetxi. Joder. Ez naiz hor gora iristen. Bale, amendik izango zuz. Hemen ezin ez gora iritsi. Nola ote da hau? Ah. Ez dakit horrela zan, baina lortu edentzat. Hemen azpitik izan ga. Energia ez dagoen nahikoa. Ah! Hala ez dut agatuko hau, ze... Bera bagarra suizidatua. Bale, beste batekin bizitza egotzen zait. Perfecto. Ze ote da, hau, lehen hori ikusi deu, ikurra. Lehen hori ikusi deu. Baina ezin genuen interaktuatu. Hemen ezkera baino lehenagotik ja gora joango naiz. Fuera. Bai, gora joango naiz ze hemen juteko tokioa daukat. Ikutsi zei? Agian hortik jarraitu hartzala. Energia berreskuratu. Segundo batean hauen bat.
osasuna gutxi nagoen. Vale, hemen dago moratua. Hori sakatu behar dugu, baina nola dain behar dugu. Ze horrela hemen eskuira joan behar gara. Amendik zerbait da, igual amendi da. Hemen epintze zerbait auskorra daola. Bera... Zan da? Vale. Mana onditu da. Vale, pareta auskorra hori izan. Agartzen zen. Orduan bat behira joan behar gara. Hemen di behiratu ea... Ostra. Vale, horrelako zerbait egin behar da. Bueno, harrapatzez bana, noski. Azkarra ebili bena ez. Ai. Está ahí jodido, Ah, bai, jodido. Disparo rápido. Igual ez da interesgarria. Hau bai. Epa. Vale, pasatzen berretzea tozte. Vale, orduan hau egin dugu. Eta hemendik izango da. Hemen gora edo hemen bera. Hemen hau dago. Beraz. Joder. Igual hogerik bete behar da. Eta habilitatea emango igu dasha ero. Horrea igotzeko eta izango nuke dash bat behar dugu. Zatitik izan. Ez zait irutzen ara iatzen aizen, dash gabe.
hau zer da? Karrera espiritual. Vale. Honek aktibatu digu... Hau, karrera espirituala. Leno ongean. Vale, ematen du atzetik bakarriko daitekela. Kakalardo horre. Vale, horregatik gengo zan leheno gezian asunto hori. Distantziatik akatzeko ondo etortzen da. Honen aurka. Bale, hau irekitzen dugu. Eta ura itarra bat eman dut. Hondik ez dugu itzen zeakin, ha? Nola izan hau? Kolok. Hondik amendora. Paso hartzen. Beira, hemen da, habilitate berrika. Zagonoke dasha dala. Ikusita aurretik egon dian zea. Zauden zonatan behartzana. Eskatze zuten gauza. Bez, banagia, dasha. Antzemat nahiten da mapatik. Hor, dash bat beheten beharra zehola. Eta... Vale. Vale. Horrezki hemen hau agarretzen zait. Vale, ikustet. Hor bera ez da. Bai, ondo indet. Baina bera handu bit. Ai, zaion bertzea igotzeko bera. Ai, baina justu iskina garre bertzea. Amen. Epa. Joen beste mugikortasun badaugazu dashakin. Epa. Onik itxi berdezu dasha ondo kombinatzen, bestela hori gertatzen da. Ai.
Moskitoan azkat emategat. Horren nahi zaiako, Agian egin behar da ezkerreko pareta bat. Hortik izan zanak. Itxura uste hauka. Hemendik da. Ba ez dute. Goitik errezago. Ez que nik izango nuke hortik, ala. Izala izke, Ba bai, justu-justuan da, nahiko zaila da. Hauen bai, harrapatzen. Hemen bera. Beira. Ai, joder. Erazutzeko man beharrean zegin ditzen. Dash. Erkalardoi. Zaite duzu. Armaura purtze duzu. Sendatu. Ba, igual hain txarra ez da zea, Orbeak erakartzea. Kentzen dut gezian haze. Beste ez dut aprobetxatzen da. Bale, hemen goian dago. No me jodas hortik zala. Gaizkin. Joder. Atake hau fuertea da, baina ulertzen da, ez? Fuerteatik pagatu behar dezu lentoa izatea. Agian nahi hau nun azkarra. Keia gustatzen eskitabilitate azkarra.
hartuta. Eta orain, hona joan beharko dira. Mapa eta zeon tipuan parea joan beharko dira. Mentxe zen. Zan dizuet hemen dash bat hertzen dula. Iristeko horra. Nanush. Oh, uji kolok. Ane, onok. Inajuko. Ajnak. Mapa aldepo launtzen du. Vale, oain igual dashakin aiatu galko da. Atea irekitzeko tokira. Jode, moskito agin. Ez di arerio zaila, baina izugarri molestoa dira. Hortaz, amendik izango ja. Ego izango da izateko. Bai. Saltatu. Vale, hor partida gordetzeko dago. Así que... agian boss bat. Jango da. Epa, ez ditut ikusi arantza. Ez, X da, partia gordetzeko eta sendatzeko, Y da teleporta. Oain jula izket, amendik, onaino, eta hau esploratu badibez. Baina, aurrena jarritzen dugu. Gero bingo dugu, atzeko. Ez, zan dut boss batean bezala. Tokia hunde baten aurretik. Vale, dashakin azpiti pasabatza. Ezin dut zerri. Blokeatuta, ja. Vale, hor pasatu batzen. Ah. Hala, katnez. Soilik atzetik kolpatu aldoi oso. Teklakin batzutan handik lehiatite naiz. Teklakin. Zua botatu du. Espetik. Bastante bizi dauka. Txaina. Fletxa ez da behar. Aldiz. Ondo etortzen.
bozan aurka zendatu alizatea. Vale, combo item lortzen nahi joteitea. Vale. Hiru. Horrek izuare jetzen dio bizitza. Zua azpetiroain bat, hiru irazita dago txaina kakazarre izin behar nume Vale, baina baki dutxen ez kombo hona zen Joder Dark Soulsen atakatzeko dana hemen dasha da eta horrekin diskuratzen naiz lepo askotan atakatzen etenean dasha egiten eta askotan atakatzen etenean dasha egiten uste dut Dark Soulsen aderantzetan gezkin dut edo. Ez da bozaia, baina nire hainiz komplikatzen. Mekanika neko zea dauzka, ja bazkitzu. Salto, azpiti pasa. Bakarri botoiak liatzen nahi naiz eta neuro egeskien ez mokatzen What? Saltatu ez dela? Aseuratu Loro gertatzen naiz ezkit. Handik jakitenet. Zade, dasha atakeatzegatik diskuratzen dut. Berriz diskuratu eta atakatzeakin dasha. Salto. Vale, hau ezin da buskatu. Hori gero dago zerbait izango da. Hemendik gora jole ezkitzu. Baina nik orain momentuz ezin dut. Lau dashakin pasatzeko da. Hai. What?
saltituko dago. Zendatu eta... hau nahet jarri. Bale, hemen beste habilitate bat daukau. Izangoa, hemen dauden argitxu, lanpara, bueno, arbolantz, liana txuri hoietakin ziaitea. Impacto. Hala hoiekin. Nola? Ah, hori da. Vale, limitea. Bueno, hendi salto asko ez du egiten, Vale, baina beraren gana saltatu erdezu. Beraren gana oniko gertu. Txoina, hori nora joan behar gara. Zemendik ezin dira. Vale, hor goia no, zeurazki. También ahora, ¿verdad? Joder. Ah. Vale. Joder. Horra iritsi naiteke. Momentuz ez dut izan. Ah, bale, berde zuen da una aurkaria. Horra iristeko. Hemen lezketen hau utzi dutzen. Eta hor berriz respawneatu ingo guen. Aurkariak. Etxoina, hemen ezer bat da. Bale, orduan hor respawneatuko dugu bitxoarek bomba botatzuna gora. Eta bomba arena aprobetxatuz joder, diskatzeko porreia. Ah, ba ez da. Pentsatzen nun bat zegoela hemen aurkari bat. Bale, ba horreaz zerbait berkoa momentuz ez daukaguna.
Ze horrek nahi eta hola jarreta uste iskin hau ez aprobetxatzeko jendeak. Joder. Lio bat hain ez montatzen zen. Kontrolekin. Hola, emerald. Vale, bota todo. Sendatzen joan eta berriz behetik hazen. Gauza da ui. Osea, lia baten dizela egiten eta horrek. Arrasua. Justuan egin ez hor. Neko combo nahi deta, behetik oraino. Pues que el silencio ahora con ya. Es que kuolok nun aurkitu erdet. Hemen aurkitu erdetela ustet. Orduan oso urrutia guaz. Bale, orduan horrela joan behar naiz. Txaina ikusten nahet, nola den. Batipak gordetzeko bat obaldagon teleporteiteko. Ez izatea boss bat, favorez. Edo hau da jolo. Hau da bazan horret. Lona meskila. Che sono moki. Bila godawa. Nomo kuolok. Bai, behar. Nomo kuela. Moki julquara. Monosquar. She's more quasi. Maquerne boabo. Wapawa. De groko do.
Vale, pentsatu et. Martxono jarri horko dugu. Soferaquo. Nemonor, Bomoki Noa. Otewi Soa, Oskora. Jo, ezkerrak ona etorri gara, Zebestela ezkerrak joten baina, da un pueltak ibiltzea, tontona hengo benu. Vale, eta zer egiten... Ori? Kondo shiten da. Koro shite anakambora. Kata ene wa koro oshiten bagara. Diwa Sawe Untawa. Vale, araña jumarkea. Baina alare ona, jola ezko. Ahora ikustenak. Nola... Ah, bale. Ikusten horti pasatzeko darri horrez. Ur normala jarri horko da. Ur normal jartzen deunean, beste pantanu guztian urare jartzen bada ondo, toki pila batera akseditu ahal izango du. Ostia. Pentsatuet liana normala zara. Pentsatu da. A ber, zerbait hobeagoa zen. Itxoin. Joder. Hori merda pareta horrekin. Pareta horretara joder dezu. Joder. Eta honek izan behar dugu. Bale, eta dibujoan non ikusten da. Mapa bat eta X bat ikusten dela. Baina... Ez dakit. Hala, hendik ezin dut buskatu.
Vale. Baina mapa hau zein eman behiat. Esan dit tipo honekin zeiteko... Ez tipo hau ez, non zegoen. Mapa saltzeituna... Auskaro, ikustetenean... Behin bat. Hemen ezkaro. Vale, gorde egiten dugu. Engotena da... teleporta egin hemen. Hemengo gauza behitzeko eta gero baita ere ortoki bat zein esploratu alatu du. Adala, hau adibiz behiratu zakegu eta eroso hau dana. Hemen bera... Historia de combate. A ver, bigarren oleada. Barrena. Vale, perfecto. Ondatuta. Vale, bakarra gatzen zait. Joder. Noizti euskat bost, energian bost. Osea... Zauet. Bost lauki. Oh, de puta madre. Ah, ba... Ez hasi berriz. Osea, reto hau ginezkeo lortze dituzu... Oseak. Bale, orduan jarriko dugu. Ez, hau ez. Hau. Pasa. Bale, reto hau egin da. Listo. Hoen jarriko dut. Ana azkarra... Hemen dijo gonez, hemen aurkari iziaik ez da bat. Hemen gehiago ez da bazara,
honekin buskatzen. Honekin haure buskatu altzela, pentsatuet. Seguro atake potenteakin aportu iten. Vale, oin dasha eukita hemen, toki asko eta junal izango dira. Hemendik jungeale, no? Baraldi urdina, pasar ezkeu. Mila eta berren daukau, dirua edo. Honek nuzte bizitza bat igotzen zeigula? Bai. Jode, arki. Ez da egitena separatuta zeatik agertzen den bat. Igual bost dauzkat. Bosnaka dijo alako. Ez alaizke. Eba. Jo, hendik zehitzet diskudatzen. Atakatzea zeak. Ego, dasha. Atakatzeakin, Hemen ez geha jun leno. Así que igual tokion horta jula izkeu. Gora. Honen barritik aprotxatu ezaket? Zaiteko? Dasha egiteko? Bueno, dasha ez, hau, jo, zuai bombilla horietakoa modan egiten detan impulso hori hartzen. Oin bai, hemen gore gatzea. Lehen hori etorreta hori. Eta zaitek azaltzen zait egon ez banitzake bezala. Hau goi. Arretxen, Hortik goian zerbait da, Ez baina izintzen, tontoan egiten. Ez da erreza, Egun bernez, horrela. Ai, geskun. Inbezu, erortzen utzi salto bat, dasha eta gero beste salto bat. Joder, la... Kaxa... Gainetara igotzea hori hitzai gustatzen, hitzai gustatzen nola dagoen. Salto bat kontatu iteite erabiltzea.
Eske hemen, berez? Vale. Vale, lortuta. Etzan errez, Instantaneamente, eroitzen azizan momentuan dasha enbertzen duen. Eta gero jauzi bat justu aidatzeko. Joder, ze hostie. Bez? Ezke iristen zeanean gora alako txiriguelta bat eiteu? Ira, Hor gauza arraro bat eitu. Etzai date, hori itzaitu ustetzen. Ira. Ara, txon. Beratik gorakazuz eta askotan zeiteu. Alako txiriguelta arraro bat. Bale, hor dino injun bergea. Aure esploratzeko hau. Horko tokitxo hori esploratzeko hau. Bale, handik, azkena eritxi. Voilà. Vale, hemen da, suposatzen da. Hor gora. Ah, vale. Vale, ezin izan jontz. Orduan habilitateaz naukalako. Baina nola egin, verdad? Hor gora ezin da izin da. Ostra, ba, un momentuz izango eta. Ze argi horretara joan behar naiz, baina argi horretara nola iristen naiz? Ah, etxen, Ezke, urdin hau erre behar dut. Argia daukala ikusteu. Bueno, habilitaten batekin ego zu eman berko jot eta erre horrelako zerbait imaginatzet, Bale, ezkerrea, hemen beste toki bat dago esploratu beharrako. Vale, mana bat gehiago. Haure behiratu erragut. Naiz eta uste urazpian zehora. Bai. Vale, orduan ezin duten momentuz.
Bale, horrezkerran eba daukat. Hemen goti posta, ja? Bale, ireki da. Eta hemendik... Bale, guzti hau egitea. Jolaza zoragarria da, Grafikoki da, artistikoki bat, tipat. Bueno, grafikoki. Artistikoki da zoragarria. Jolaz asko daude grafikoki oso potenteak eta oso zea diana, baina gero artistikoki gauza gutxi izaten duten. Eta hau da artistikoki, jolaz oso. Vale. Horrezkerra junte ondo da. Nola enberdeta. Vale, hor behar. Vale, beste batekin. Ze utzi dut hor? Ega. Hemen zerbait utzi eta? Flipatzen nahi nintzen. Apurtu lehizke. Bizitzan beste erdia. Joder. Ba, santuario konbate komunidad hauetea, ze emango dugu beste, zea bat. Beste hueko bat pasiba bat entzat. Eta nahiko interesgarria da, beste bat izatea. Hale, hori ere errein beharko da. Lehenengo da. Hale, moskita fletxaina, katuko zuten. Biarna. Soltatu.
Bueno, ja hirugarrengoa. Beteta. Bestea jarri laizkit, baina, bueno, hau daukat. Baina pasatu ite. Bueno, ja bizitza asko dauka, beraz, aktibatu dezaget. Zen beste bizitza izatean permititu dezaket kalte pixa gehiago hartzea. Ki gainera, beste runarekin honekin konpentsatuta gatzen da. Ze honek 15 gehiago jasotzen dut, baina honek 20 gutxiago jasotzen dut, orduan denera bien artea 5 gutxiago hartzen dut, eta kaltea 15 gehiago. Bueno, zenbait aurkari kolpe batez hilko ditut. Mapa... Bale, neno hemen pasagea. Baina hemen goian ez. Eta hemen gaina lasterketan hazion, así que hori ere ingoet. No me jodas ezin dut ere. Ezin detein behar dalako urdin horiek apurtzena. Segurazki horretarako erretzean atakea behar dezu. Baina tipo hau falta da. Bueno, hori hor gora behituko dut zer da. Goiti junbergean. Amendik. Hori zeurazki izango da gero zeiteko. Luma edo lortzen maizu planeatzen junalko zea. Bueno, hori junbergea hemen goitik ezin degunez ingurago esploratzea. Ze hau ezin genula ustet. Hemendik ezin ginala pasatu. Orduan esploratu behar deuna da inguru guztiago. Aber habilitatea saltzen dituna saltzen nan, ze ja dirua bastante haugat eta zuan anael bat ipat. Ze imaginatzet hor daun landara horiek argia daukatena barruan erre egin berdiala. Vale, ezkerreta. Speedrunnerrak dasharekin gozatu dute. Beia apratu bat. Hauaz. Ez esan de hori hor uda zegoela eta ezin genuen pasatu orduan. Hemen dikun bergea.
Bidea motza guen dezaret. Estanke luma jemberre. Bez, orain ja hemen pasa daitezke. Hostia. Está erreza, Joder. Kriston koordinazioa eman behar dezu. Eta hemen behetik, likidoa dago. Lehen gotena da, hau jarri. Bala. Hemen pixat deskantzatzeko badare. Bale, baina bene likidoa dago. Eta likidoa ezin izart. Ezin izart. Encuentra el destinatario del dibujo. Non dago mapa saltzitun tipua. Hau izalezke hemen ego zegoela. Izalezke, horreoke. Tipo batei ateratzeo zan dit. Mapak saltzen dituna. Enez, lupo ustet izan haula. Hemen urazpitik ekarri hartzen. Bizitza eta mana zuratu. Esan dugu joan behar daula... Ona. Bara orduan goiti joan behar naiz. Orga. Ez, gora egiteakoan batzutan salto ditu, salto arraro bat. Nik itet zerbait bizki,
Vale, itxoin. Hau, ez txarra, Baina libre eukaten tokian jartzeko. Hemen. Honen partez jarri... Hau. Kritikoa. Guardáis... Vale, oina hemen bera. Bai, hemen zen. Baina alde inein da. Ez dut ulertzen, maparena ekiz bat ipintzen dulaz, a ber. Mapa bat eman dit norbaiti, luma du norbaiti entregatzeko. Por cierto, tipo hau hemen azaltzen da baita ere? Vale. Eta lumadun tipoa... Non dago? Bakit zein dan. Hemen goiti junperko da. Ez, honan, joan. Joder. Osasuna arrezkatuta beste. Joder. Mucho, ametzen datu gana ez. Ez ez ditu ulertzen, hau nola apartu da,
Ona ez da iristen. Eta zona hau esploratu dut, ez? Uste da, ez? Agian ona joan behar naiz. Ze guzti hau esploratuta dago. Ona ezin ezun. Hemendik ezin ez pasa. Orduan, hau da. Hemen bera gestea dago. Esan honu gaur, uda likidoa daola, beraz ezin da etela jetxe. Segundu batean behiratuko, baina... Behiratuta daukat... Ai, jo. Agora se não fundar. Ez? Hemen mina hartzat. Beraz hortik ezin dut. Bueno, azkeneko tokia hori da. Hortik ez bada, beretan galduta nago. Batzutan azten zait dasha hau baten. Ez que hau esploratu goia. Hau ezin dut, esan dugu ezin dut. Ez que hau da, ez dakit nondik irikitzen da, no? Zau, hemen lortu dugu. Ez dakit, oso harrara dutze zait. Vale, eskerren egin behar da, vale. Jode, bera egite, salto. Aumentatu bat, hau. Ez hemen ez. Entre largo con plumas. Ez que ez dut ulertzen. Igual hemen dira.
Itxura guztia dauka hemendik izango gara. Vale. Ordan horrea juteko azkarragoa hemendik. Vale. Hemendik... Ona. Vale. Toki hori nun ikusten, eta horti da. 1000 buelta egiten jardu naiz eta. Pentsatzet horti izan behar dula, ez ja, bestela... Horiz bada bai, bintzat. Bai, gaztatu zaizkigula aukera guztiak. Vale, da, nivel honetaraino, eta horre. Vale, hemen gora egin behar dut. Vale, barrutik. Bez, hau egiten du. Ikusten, atzeakako ze hori, eta ez du behar dan bezala. Jump ziten. Orduan, iskinetan dauka zerbait hori. Eta askotan plataformetan osabiltzenean, justu iskinean salto egiteko emate jozu, gora iritsitakoan. Eta hori gertatzen da. Eta nahiko frustrantea da. Hemen hartu dut. Eta hemen da tope ezkarra jute. Da, eta baina hemen behetik. Baina ezkerrea eta bai. Behetik ejulezko baina. Paretetan jartzeanean oiskineatan. Handik ez da. Bera...
Gara mendia. Leheno esan dut amendik ezetz. Aurkari honekin da. Eta karo erain pertsonaiak amenean goian zeak. NPC-ak. Vale, hori harkatuta. Bat, bi, Trabantzu. Hop, pixel batera. Hemen zerbait da gazpian. Beira. Hemen zerbait dago. Ez dakit nola zengoan. Libratuko da, baina momentuz coño, akatu hau izan, hauek agertu ja, oantxet zauden. Tokio barrebaz spawnatzen zuten dira permanentemente. Estaria. Ah, vale. Bueno. Passo hori aktibatzea. Gora ezin da joan. Hor, zuetz modukoa da. Ez hau ezingo zan pasa habilitateaz baren honen. Vale, honi entregatu behar dio, mapa. Joder. Onok mihira. Uko kutin.
Ez a ujik. One. Ulnish Dian. Hatananin? Toran. Ukabaso. Madrigueras de medianoche. Vale, ahora arbolado. A ver, abre la puerta y encuentra un artefacto para Tok. Vale, baina, atea non? Hacia las madrigueras. Esta madriguera no da. Madriguera en medianoche. Está aquí, no Ahmerdan. Encontrar un aspirante aventurero que puede necesitar una bolsa pequeña. Baina horra ezin daizu. Abre las puertas y encuentra un artefacto barato. Isoke nanush. Isoke nanush. Hemen pareta tipintze apurtzeko uste dagoela, baina. Pero zueltza hau klabea izango da. Ez da gira. Ez dut gorritzen zen. Ez gamendik behera dagoela ipintzek, baina ezin dezun. Madrigueras de medianoche. Ez dakit non da? Hemendik jarraipena dago. Eta zeatik ezin nahizko. Egon nahizko, no? Ezin ditzalako pasa. Hau hartuta
Hor bat dago, behan, baina urazpian dago. Hemendik gora ezin zara jo. Madrigueras en medianoche, es que no. Hemen behean da madrigueras ematen da. Pero nola irikitzen detatea. Dibujo ezin dut ikusi. Geroago egin beharko, zeurazki. Bestela, itxaina behiratu egin beharko interneten, ze ataskatuta nago. What? Bale, gauden tokian zan. Bueltatiko nahi ze bere gauza bukata zeuruna hortik gala. Ze gora momentu ziniontik ezin gina jo. Joder. Atzeko harri hauek ipintzen dut, ezateu ordena atzeko harri hauek ezateutela. Bale, handia, txikia, ertaina, handia, txikia, handia. Horrela izan izke. Eta dia, handia, txikia eta ertaina. Txoina argazkia tengo joet, hauei. Izateko mugikorrea. Vale, handia, txikia, ertaina, handia, txikia... Es que no, seguro. Handia, txikia, ertaina, handia, txikia, handia. Vale. Vale. Zauji. Anas. Vale, orain ja joan berda. Sendatu ingo. Zuzena jetxiko nahi. Oh, perfecto.
Teleporta. Zestela kriston bide zarrain behar dut eta. Itzultzeko eta. Hau zer da? Portal. Ez da hartuta agertuko naizen. Justu hilin naizen. Baina mendik zerbait gehiago badago. Bai, horra altxorra eta da nagoetan. Eziatik jotzet hor. Euskat biharri. Lau euskatzi zuit. Bele, honek gona batzu zen. Utsi asmatzen, soltatzeetenean eroitzen aztea. Bai. Eta mendik ezin izatera. Mendik etorri behar nahi, zin joan dira. Lehenko hori ikertuko. Etxaina. Vale. Biharrena. Qué pasada, qué pasada.
Hortu izan da. Eba, eta honenak izat izan. Joder, justu zaiten danean, nire pare egiten. Eta salto itestetenean. Ez du funtzionatzen, leheno funtzionatu dit, Bale, hau esan hatxatzeten, ez? Joder, soltat. Berriz egin. Hau hor paretan hainbestez behan itzan katiatu. Really? Tokia zion pasatzeko katiatzen paretan. Pero ez dakit zeatik biharren saltoak ez dit egiten. Vale. Hostia, aldein inberne. Vale. Ahora azkarra. Angulua zaila da asmatzen. Justu. Ai. Azkenengoan. Hala, zen bauzkat, 3. Antzen baita zen puzkatuta zu. Hala, beira zerrekin juntatuetan. Honek. Vale, perfecto. Azkeneko pas puzketa. Vale. Hostia. No me jodas. Vale, osasuna topera berreskuratuko,
Perfecto. Gau harriak lortu ditutela ikintzit. Eta hemen gora nola iristen zen. Joder. Hemendik igartzen. Zer da? Tale misteriosa. Vale, toke itzuli darte hau. Hemen gire. Hostia, emputada. Benetan. Honekin gotzen da. Imaginatzen dugu. Hortxe aprobetxatu behar dezu, goraitu. Mapa nago, tipo, hemen. A ver, vean ajo lezketa. Nahi gabe iritsi niz. Nanush, Coral, Antito. Indeed, your turn. Mame. Inajuko. Aishnak. No me jodas tunel ontako garria da. Beira. Sekretu batera gutzi dugu. Sekretuan dago. Sekretua hemen gora dira. Txaina. Hala. Ez que naukan OBS-ak endutan naukan.
apurtzen da. Portal hontatik sartu behar da. Era, hostia. También goraino nola iristen zea. Eta mendik hau baldin bada. Hostia, honeko nada, Hau igual hainbeste ez dut nahi, eta hau nahi hau. Batia ba armi armak da botatzen horiek. Beste alde batera botatzen. Alde horra juntar dira. Hemen, galdera, igual gea, hora? Sound cassettes. Şöyle. Evet. Joder. Estaba terraza. Har proiektu jana. Ataina rebotatu ditut. De puta madre. Armai counter bat egite jo kristana. Io donna nus. Oh, mira. Oh, no, mira. Oh, ayok tangelo. Va. Eta hau zait irikitzen? Ahí va.
Ba. Honok mihira. A ver. Gehiagoz. Orduan hau egin deu. Eta orain? Zuaitza eramat hartu, edo? A ver, orden... Vale, justu alderantziz, behar da. Hemen da ordena alderantziz. Hau da, handia, txikia, handia, ertaina, ertaina, txikia... Joder, argazketea jo eta borratu indut. Handia da lehen. Hai. Handia. Handia txikia, ez. Handia txikia, handia. Handia. Txikia. Handia. Ertaina. Ertaina. Txikia. Handia. A ver se botere mate duten, ne? Botere hau beharrezkoa dugu zehitzeko aurra. Ba ez. Simpleki atakeak gehiago egiten dela. Eta orduan? Hemendik ezin geha, jo. Txaina? Gauza bat nahi eta behiratzea. Ze gauza moskeatu iten hau. Atera ingo naiz. Zairutzi zen mapa ez otenan jolaza zerbaitati bugeatu. Hala entxe jolatzen itxein da, montoten. Irekikoet. Zetokiaten pertsonaia da hola azaltze zait, merkatari bat. Baina gero ez dago. Eta irutze zen merkatari hori behar dala. Ze atake bat zaukan zuana. Eta karo, landari batzuk erretu ime behar diala irutze zaizea iteko. Jauzia egin alizateko. Orduan. Bale, jolaz aztea dugu, Atxe.
Bale, teletransportatuko naiz. Belia, orain desartu inda. Ez. Oraindik jarraitzen dugu. Hau nahi dut. Tipo hau berdet. Atakeak saltzituna. Hortaz ezkerra joan. Por cierto, hemen hau agertzen zait. Hadi ya. Beti joraz. Zer da hori? Amigo. Hau etzan bai izango beharrezkoa. Itxoin, Aber hori inbertzen. Joder. Asmatuko et. Joder. Anda ya, horreztara gatiatu.
ezin da egin. Jode, eski izuarri zaila izaitit. Baina eski bestela orduan lanpara hau zertago. Bueno, jungo naiz tipa da hon behitzea, eta gero etorko naiz ona. Ez da, no, ez que ez da ulertzen zati markatzeetan. Ez dut asmatzen. Gauza da, orgoitik zerbait egongo da. Hemen dibitzat ezin geha jo, orgora. Ez que hortik uneako pasarta lima ja jolaza jarretzen dela. Joder. Anda ja. Ba, iritsite naiz berez, baina ez dit eusten zeak muñekoak. Eta ja kabratzen nahi naiz. Ez? Ez dit eusten. Joder.
ez dut ulertzen nola enberdo. Eta dana pasauta hauka. Aba, ona ezin aizkun. Amendik ez, hortik ere ez. Amendik ezin ez pasa. Hau dana pasauta dauket. Hau agertze zait. Baina uste tamen gora ezin itzala hilo. Hauxe jongo naiz behitzea. Naiz eta irutze zaiten. Hori konpratuta auketela baina. Ezke bestela. Ez dut ulertzen zeatik. Eta hieni naiz nago gaur zitsu eta ez dut ikusten nun diran, Baina, jo, ez dakit. Bastanteko liada handia dagoela irutze zait. Eta pena da, ez, jolazain, hain ondo dago, que ataskatzea. Zendatu ingo naiz. Ez hemen likido hau. Zinez pasatu. Ez di demora ematen. Hemen dizin dut. Hemen ez dut aurkitzen. Bidea. Ezki hemen di mateu, baina ez dut asmatzen. Hemen pareta moukoa dago ezin duten apurtu. Ez dait, ona ezin ez akseditu. Ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen zen, berda? Ia praktikoki... Aztertu daiteken dena aztertuta dauka, baina... Etxure uste euska amendi dala, amendi junda. Edo amendik, baina euskitzeit pasatzen. Beiratu gut interten. Bestela, eske... Ez dakit, hain... A ver, engranajes modos. Arti baten gameplaya naiz gusten, A ber, nondi juten da. Uf.
Hau ja, bastante aurrera dago. A ver... Non dijo. Amigo. Ka, mekanika hau ez dut ikusi. Vale, joder. Mekanika hori zeukatera garbazu. Vale, ba, pues dana eskubira. Ez da egit. Horrela da. Ikusten? Pues, atzerete mazu, bestaldera botatzezu. Eta horrekin ate bat puskatu behar dezu. Ez dakit. Horrelako mekanika bat jartzen mazu gutxinez. Jartzezu eran bat... nahiko garbia dana. Zea. Hori erabili behar izatea, hori ikuste dezula nola erabiltzen da. Sin más, porque oin arte ez dugu erabili behar izan. Eta derrepente habilitate hori hartu eta askoz beranduago hori eskatzea, ez dakit. Eta honena ez detu bertzen, Hor zeatik ez gina iotzen. Joder, rigoko da. Asko zaruzago. Eta honik erosial izango ditugu arma askoz gehiago. Vale, amendik. Amendik garutza. Hemen zendak dago naiz. Beira, ikusiko zuta. Beste ate horren koloriko bat badago beste non baiten. Ez aran bilare junen berko dira. Mentxa. Beira. Horrela ez. Joder. Horrela. Kauen bakit, nola dan. Baina, bestela hori asmatu arte. Eman nezakeen hor. Egunak eta ez asmatu. Retrocesua ibili behar dala jakiteko. Vale. Ez que esaten itzen bere albonez. Lo paresale. ¿Qué paresala? Nyapahua, wapano, arira. Kara. Wapano. Bai.
Ostia, ona da. TPA analizatea. Mila eta seiro. Baina aurrera. No better that's Zuena. Epa. Ukokutin. Ajiza. Uji. Ja, ja, bildurra nagoen, zuzeneko ala berko duten, no? Batxoan, hor gehiago... Nanos. Ukok. Vale, no se berdin ezaten. Grom. Asko, ne tuva. Bismi, me. Oh, kuskal. Ai tulla. Ai skul. Ai skole de ma. Jukaba. Ebe. Oh. Vale. Al momentuz hau nahi bat. TPA egiteko zuzenean ona. Baina habilitatea daukagunak. Berriren bat ez zaitiriki. Vale, bestia pasioa alzalangoa mapatik zeurazki. Bai. Vale, perfecto. Hor zerbait da. Zainziatik dash eukita. Ezkaruz nahi zen. Oskuta. Bifuma. Baba. Bifu. Vale, lau gastatzeko da. Ez daukatek gehiago ezertako diru. Ba, dirua, minerali. Bosque el silencio. Bo, horra dago, ondik.
Urruti gatza zaigu hori. Hau interesgarria da, diru azkaro farmatzea da. Mejorak... Hori aktibatu inberkoa ez? Bai, hau zen. Kritikoa... Momentu zen jarri bat. Misiorik ez dira, ez? Mineral bat. Norbait esaten nola atera behar nahi zen amendik. Baila, hostia. Bale, horrela. Hozki hasiera baten pentsatu ataskatuta egan naizela, Ahí va. Vale, luego roba, eta emate ditu. Vale, hemendik hona. Gora juten zi. Hori gero iriki egingo da zeurezki. Epa. Bale, orduan eskuira jarraitu behar dugu, ordaingoet. Eskuira azkerra jarraitu behar dugu, ea iristen gehan. Hau da ez? Bueno, ez, ona iritsi behar da.
Hor zerbait da. Gauza da nola jute naiz horrea. Momentuz ezin daula emata. Vale. Txaina. Biakatu naiz. Mineral badago. Bale, bostekin hobekuntzan dauzkantzean. Basean. Mentira igotzen. Bossen bat. Ezin diago erazutu. Ahí va. Agian gezi bat. Ez. Más grande que un mata de hierba. Va, está aquí, sí, se les ve. Jabalina igual. Baina habilitate hori erosita. Bueno, baki hor hartza dagoela. Jakitea nahi dut zer dian landare horiek. Hor. Bossa. Yes. Vale, martxan jarri behar dugu. Suposatzen martxan jarritzen duen arroa inporatuko da. Landara hau ezin. Ba ez? Jo, ba ez da izan, da?
sana. Kiala. Udala kambau. Hemen beti dagoela, atea irekitzea. Zerbaitek izan. Hor. Ya kadın. Hala izango nuke hemen zerbait badagoela hartzeko, Eta hemendik hau juntatuko dela. Momentuz... Vale, itzuli osoen dagoa. Ez denborak unatea ez dala. Be. Osasunan arazoa ez da. Arra. Urtraotxo bat. Ezkerretik zerbait dago. Bale, hor gore ordina.
Trene martxan hasiko dira. Ah, bale, imaginatzen. Hori. Gurpilaren inertzia aprobetxatuz. Ahí. Vale. Una gusta txarra, Gorago errezago da bera baina. Txuna. Vale. Hemengo bosa olagarro horrelako tipo bat izango. Ze behira, zeak. Ondo lauden olagarroan pesua bezalako. Jode, gastatu zeitzea. Itxoina. Berriz atera arte zain egon naiz. Magia kargatzen da tope. Paso. Hainbeste denbora hon. Kesikak. Eskubira inberda, naiz eta gero eskerra juteko aukera. What the fuck? Joder. Ja, aurkaria bitxat indartsua hau dia, Gogoraino jo eta ez dut jauzin behar, zebestela tetxoa jotzen du.
Vale, hemen diala izango da. Ordan behiratzen eta lehenengo. Ui. Hemendik gora jutea da bala itintza. Ez dira zara. Habilitatea. Habilitate berrin bat o atakeana igotzea. Atakean kaltean. Ah, agarre. Bien. Nik hori hau gogoratzen nun lehenengo. Urdineareak atziatzen da. Honek toki askotarako baleoko digu. Mapako leheno zin ginu zen akzeitu. Vale. Hemen behera momentuz ezin jahun. Gorpila hau daolako. Nanush. Moan pasatuko dugu ez. One. Inajuko. Bai, Ashnak. lepola ontzi zu mapak. Vale. Oloña hemen atera inbergea. Tero hauein eta horra. Kutim mia jisa. Nugsam. Ayotangero eza uji. Ate horren atzean da. Ah, coño, mentik una arten ya.
Hemendik pasagea. Ona torna naiz. Honen atzean dagoela zen. Ara bagoazen barrora. Katu gara. Poltsa, leheno. Zena ez, batek emateit ez da ize, besteak emateio, besteak ez da ize. Atea bireki egiten da. Momentu solo. Ez da zai izan. Liburutegi hau da. Hori irikia. Alera hemen goitik zerbait dengo gala irutze zaitu. Bez, zoi giratu ino.
Hemendik... Joder. Hau ikusiek... Ai, naiz, Vale, batzu da konstantea da besteak intermitentea da. Galduen mineral bat. Ez da gita honen behar den, Zene puzle bat emateuta. Lazer getzait ustantan egin dakatzen. Pentsatzen nun, ez. Ez. Ez dituzten arde jasatzen. Vale, indetena ondo indet, beraz. Ezin detena minerala hartu. Haten dunez.
Pixkanak ari gara desblokeatzen. Eta hau ja puntako zean. Hortiz hartu da bosa egongo zeurazki eta bos hori alkatutakoa berriz errota jarriko dugu martxa. Hemen piezan bada. Ah, bale, brújula. Bale, amendik ezin izan dut hartu mineral bat. Bueno, munduaren bukarazta. Ai, pentsat, hasi da. Okojamo. Panache. Yo donna news. Vale, orduan gora joan behar dugu. Epa. Joder. Non behiratu orteiatu gainean egon laizkete, geldik. Ez. Kamera horrela jartzeko. Ona egin zendatu gona ez? Azkere horiz negozia izan da, Buelta egin dut, baina ez da eta zer lor. Vale, beha. Vale, nonbaiten aktibatu da. Hemen uste. Oh. Hasta aquí. Te agarras al enemigo, ¿no? Hau da goreneko bat.
Baina hemen gero zea da, bueno. Horrak gero jo laizka. これおしずなおり温度コーマからしせもこれおしずなかれ Ya tapara. Asa. Lekan baya. Akabas. Hatafata. Bom. Bosa dago. Hore, aquí hemen da Txinan. Kare labo. Asmer. Akantza. Hari pata. Momentuz ez zaraz. Hala, hemen... Lertzen da, zertako dago hau. Gorde sendatuta rekuperatzen du. Bosa datorren. Edutze zera hola agarron bat izango bala. Tematika ikusita leheno zerrek blokeatzen zituen. Bara, eskuinera bera ezin daten zea dago. Bara. Izan de, agarrotiko bat izan zara zeuraz. Nora papi. Ondo da, gustatzen zait. Borrokaz daiela izan simpleki borroka baizik. Izan dadila txoine iesaldi bat adibidez. Beira, ur garbia dator dana. Oso ondo dago, hau. Pero ez den borroka izan zela, Espainia ondo dago. Eta horren ura desblokeatu egin da. Hale, baina hon urazpian ibili gaitezke lasai. Orain ja airea dago, baina ibili gaitezke. Dashak ez du funtzionatzen, urazpi. Vale. Hemen azpitik teorian zerbait eman.
Bale, baina aurrera gehiago jarritzen du. What? Ole. Hemendik juntatzea, joa. Ai. Ez. Epa. Zelatu. Pero que ya termináis. A ver. Honek apurtu erko du zeure. Hitu inez. Bale, horrek apurtu behar du. Arna sartu. Gura esplikazionare oso ondo da, oinde. Hola agarra menu gotea. Desblokeatu deuna. Zein deuna. Irabazi deuna. Hortiz zerbait da, baina ezin ezkun. Aber ona botatzen du. Ez iskina jotzen du uste. Engotena da... Non dago? Hemen dago, zea. Honea... Zet iztiduzten teleporta... Udetan nagoela. Ahí va. Toin noratela behar naiz. Ez baituzten? Vale. Leheno egin duguna. Itu ingo naiz. Vale, gutxen zaportuta.
Euskarra hiri hartzea... Vale, eta mendik noa suposatzen da. Joteko balio. Txene bat... Hau, adibidez. Handi izango da. Ez nahiz iristen. Momentuz ezingo bat zerrein hemen. Bale, arnaz hartu. Eta itzuliko. Joder. Ah, bueno. Hau zer, daitezke egiten. Hemendik... Itzuli. Hor pixe bugeatu bezala inda, baina... Hale bat, hemen utziko da gaurkoz, ja... Bost ordu pasatxo zuzenean. Eta bueno, haber hurrengoan jarretzen duen. Jolas handiko luzea dihoa, Sortzi 10 ordu dia, baina agian gehiago tardatzen du. Baina oso polita da. Momentuaten, igual mekanikatzu kostatu egiten da zeitea. Ez daude argi, baina bestela jolas zoragarria da. Bueno, besterik gabe, hurrengoan ikusiko beha. Hale ba, aio.